Gauza garrantzitsua iruditzen zait, asko errepikatzen dudan hau, batez ere aurrez aurre ditugun erronkei begira, iruditzen zaidalako lidergo konpartituak ezinbestekoak izango direla. Feminismoak hori jarri izan digu mai gainean, ez da, botere konpartituak, empatiatik, elkarlanetik, ez da? Baina hortik harago iruditzen zait gaur egun krisi klimatiko hori aurre egiteko, edo demografiak jartzen dizkigun erronkei aurre egiteko, gazteek euren bizitza proiektuak egiteko dituzten zailtasunen aurrean eta hainbat erronken aurrean, edo konpartituak direla lidergo horiek, edo konpartitzen dugula erronka, edo paper batek jasoko ditu erronka horien norabideak, baina konpartituak espaldin badira, ez direla arrakastatsuak izango. Eta hor kokatzen dut nik nere burua. Kolektibotasun horretan. Bai. Bakarrik ezin da. Bakarrik ezin da, eta uste dut gainera herri honek oso momentu zailetan erakutsi izan dula bere sen kolaboratibo hori, ez da bere